20 tona inguru arrantzatzen dituzte itsasbelarra ontziko marinelekudan, 3 hilabetetan. Baina bildutakoaren artean ez da izaten berdelik, ez legatzik ez bizigurik, ez da antzoarik ere. Detergente botilak, plastikozko poltsak, olak eta bestelako zikinkeria baizik. Itsasbelarra ontzia egunero abiatzen da Donibane Loizuneko portutik, ekainaren 1 eta abuztuaren 31 bitartean, Lapurdiko kostaldeak garbitzera. Itsasora irteten den 3 hilabete horietan, 10 futbol zelai betetzeko adina zabor jasotzen du. Hain justu, Kosta Garbia sindikatuak orain dela 11 urte abian jarritako proiektua da. Itsasbelarra ontziko 3 marinelen laneguna goiz hasten da, goizeko 7 Lapurdiko kostatik 5 kilometro urruntzen dira zaborra biltzera. Gainerako marinelek bezala, itsasoaren eta haizearen menpe egiten dute lan. Haizeak zakar jotzen badu, zikinkeria ez da ura zalera ateratzen, eta zaborra 2 ur korrenten artean gera daiteke. Horrelakoetan lana gogorragoa da, eta jasotako zabor kopurua txikiagoa izaten da. Baldintzak aldekoak direnean ere, marinelauen lana ez da makala. Kakodun makila batez eta zare batez baliatzen dira plastikoa uretatik ateratzeko. Hala ere, lan neketsua da. Itsasoan aurkitzen duten zikinkeri kopurua izugarria baita. Bazkal orduan itzultzen dira portura. Ontzia zaborrez gainezka dagoenean, zama ustutzeari ekiten diote, portura joaten diren kuskuseroen entzinean. Asko karriduraz begiratzen diote ontziaren zama bereziari, beste askok lotzaz. Laneguna amaitu da arrantzale izatetik, zabor biltzaile izatera pasatu diren 3 marinelauentzako. Bihar berriro aterako dira itsasora. Itsasbelarra ontzirako arrantza ez baita inoiz agortzen.